Arratsalde guztioi eta ongi etorri denboraldiko azkeneko etxeko partidara. Gaurkoan ezohiko ordutegia Altamiran Rubia ikusteko, baina ohikoa Euskal Derbia dugun eta gaurkoan derbi Gipuzkoarra dugu gainera han porrizia eta Hernani. Gaurkoan aipatu genuen gora begira zituen aukera eta galdu den dituela, partidua galdu ostean, beraz, izan liteke, erdi horretak denboraldi amaitua dela, jaitsiera postuak ere, 10 puntura dituztelako, eta geratzen diren bi partidetan jaistea, ba, ezinezkoa delako, baina, Hernani hortxe dugu, burruka, une honetan, Pozuelo dago, hogeita zeitekin. Eta gaur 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 jokalari bat dugu gurekin partida pizka bat hobeto ulertzen laguntzeko. Eta hor nik ordizek ezin ez da duela esan dudanean hor komilan keinu egin diberaz. Zerbait bada, zerbait bada. Unai Gartzea gaur gaur gurekin, atxalde hor Unai, ongi torri. Ba, gaixo, ba, esan dut dutela, hemen, posibilitate bat da hola, baina oso oso zaie, gu gestea. Posibilitate hau hendik hor da. Baina ez batik, baina arduitza izago ditzateke bat zuzenean kutsiko eta bigarna promozioa jokatuko dugu, ez? Bueno, hoi da, promozioa, izatekotan promozioa jokatuko genu. Baina gauza da, bi ekipok Gernikak eta Hernanik 10 puntu aterako bazituen bi partioetan eta hau 0. Hori izango zen, kasuan, biak irabazi eta bonusekin. Eta hau 0 puntu atera. Hor da, zaila, eta egia esan, han porrizia gaur Hernani aurka du, eta azkena profiloren aurka, beraz, partida garrantzitsua biak, Hernani dintzat, oso garrantzitsua da, gorko partida irabaztea, eta nola ez baita ere, azkeneko partida irabaztea, eta zaila du gainera, etxera handi partida, eta fuzioko zen aurka, eta ez da marka errez, ez da erronka errez izango, beraz, ziur gaurkoan, Hernani arrek guztia emango dutela Altamiran, puntu batzuk etxera eman, eta azkeneko jardunaldian lasaiago egoteko, ez? Bai, hori da, hori da, eta ez da, eta baita da Ordizin aurka dela partida, eta hazi beharra dola bai edo bai. Hori da, aipatu dugu Ordizia gaur ez duela ezer jokoa, baina derbi gaudu, derbi gaudu, gertu gaudu eta pikea gaudu. Horea. Hori da, gaurkoan horea jokoan, eta beno, amagosteko egin goaz, partida hasia dagoeneko, Ordiziaren aldetik, batarekin, Aranguren, biarekin Lari, duarekin Ortiz, elaborekin Askor Leit, bostarekin Balandiaran, seiarekin Buller, zazkiarekin Albaret Dulate, zortzarekin Tudela, beratzearekin Aizpuru, amarrarekin Simpson, amaikarekin Aizpun, amabiarekin Aldanondo, amairuarekin Rast, amalaurekin Puyadena, eta amabostarekin Odoner eta Hernaniaren aldetik, batarekin Itxausti, biarekin Otxotorena, iruarekin Garmendia, elaborekin Fuentes, bostarekin Iradi, seiarekin Gutierrez, zazkiarekin Esnal, zortzarekin Otaño, bederatzearekin Collado, amarrarekin Garmendia, amaikarekin Elosegi, amabiarekin Pérez, amairuarekin Etxeberria, amalaurekin Genua, eta amabostarekin eta partida zehiatu duen Unai Gizarra egitatzen dut zaiztenu eta joño, duk aurten relebo generazional moduko bat eman dugu jokalari gaztez josita dugu taldea baina Hernanik ere duela pare bat urte, aurreko urtean hor veterano bat ikutsuzuten taldea eta hauek ere jokalari gazte asko ez taldea bai, hori da, aurten higo die 80-70 generazioa eta indarrean atoz gazte asko ditu eta titularrak ere badia batzuk eta egia esan maila ematen ari dira, azkeneko jardunaldietara aukerarekin iristen ari direlako. Eta aipatzekoa gaurkoan Oier Goia eserlekoan dugula, ez? Oia, entrenatzaien dezizioa bat, supongo, bere arrazioa dituela. Eta ez, gaurkoan partidu hemen ongoie buiaka, buiaka. Ongi buia egiten dutenak gira, beraz, Orban Armaidan ere ziur giro pare gara izan dugu. Pusera, gara du baloiak hori Simpsonek, Iñaki Lario baloiak ateratzeko prest, hirugarren minutuan gaude, Pusera, gara du baloiak hortik atera nahi, baina epaileak
jokoa geratu du eta aipatu dugu Euskal Derbia, baina epaia ere euskalduna dugula gaurkoan, beraz guztia euskalduna da orban. Eta mira, Negoz Gallastegi. Ja, epaia eta Melea, erabaki du partida goben Melea. A ver, somos yo, garantitxo da lan egon Melea. Bai, está, bai, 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 bai. Beti aipatzen dugu. Lehenengo kontaktuan belarri belarrekin da. Eta bai partidaren gora berentzako, baina baita psikologiko gire, ez? Bai, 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 bai. Indarra ematen du beti, erran erran gogorra ditu galera lan horretan. Gure aldean, gure aldean. Joten den, barrura oloia Mikel Aizpuruak, hori hor dizera gaur baina biratu eginda mele hori. Eta ikatzen da baita horren, gaurkoan Patrick Muller dugula, kapitan. Kapitan, bai. Ez da, egite muta du, kapitan modua. Bai, bai, bai. Bai, ez da. Partian batzu egin ditu kapitan bezala. Gaurrizia gaztea gaurkoan, kapitan. Eta berriz ere Melenako presbitan da. Goiado sartuko du baloia. Egin urte ez da, baitu bat zuten. Azken partidetan ordiziarrak fin da biltzen tuxetan. Atzek altzi du. Amartzen dut erantzat, garmen dira da. Hor zuloa biatu dute berriz ere, nahiz eta ordiziarrak eratu duten. Egoita bigo marrara, hilutxi aurretik. Horregonetan bai, sartu zaztu egoita bigo marran. Garbi dituzte gaurkoan. Badakite zerren bila edorri den, lehen etxegoa goiz lortu dute. Eta badakite partidua luzea dela eta gehiago beharko dituztela irabazi nahi badute.
Hortiz garen hor paleia arrezkoa dute, baina ez dugua garatu dugu paileak. Gako esan du, eh? Eta min hartu dugu, erraniko dugu kabari bat. Baina harki dugu, eh? Baina jokue iten badue, min eman diketela, eta hoi ahi egiten. Baina ikusten dugu, ez? Jo gari dela. Hau gire baloia, hori da. Baloia mugitu, baina gehien bat, kolpez, kolpe, pun, lurrera, hartu, metro batzuk egin, berriz. Egia esan, ikaragarrizko kemena erakusten den jokua da, baina asko nekatu behar du, laro gehi minutu horrela jokatzeak, ez? Hoi da. Baretuko da, hemen ikan hogei minutua jokuel, zeneko minututan da... Ateratzen zera guztiarekin ateratzen zera. Arima guztia garri, baina... Bai, bai, gorputzak alduena egiten du. Batzigor golpea izago da, Errani errentzat, eta hor txedo. Puntu gehiago Errani arrentzat, huts eta amar marka gaiuan, amar garren hilitura iristeko barenean. Kanpora baloia Errani arrek. Eta... Zaino? Berri azera eta tentsua zegoela, baina... Azer izapazteko amar minututan, nahi? Bai, bai. Aber espailatzen dugu. Amar puntuko tartea, atera dut Errani arrek. Amar minututan, huts eta amar marka gaiuan. Eta orain ordizara dira, erasoan. Zagatiko direna, berrita baloia, atxegai du, esan dut konizitza dira horre, bestu galdu, atxegai du, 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 Zerako amar punto abek Azi, azi dira Dani Aizkuni, baina egin indarrez egitxo, bai. Oso nazan jota dira. Aztina, aukera polikia zela guardizia rentzat. Eta melea, berriz ere. Eta melea, berriz ere. Eta beno, harriko da txaldea iztira horikoa duzaten. Rukiarekin ordizia, baina egizten dugu. Beteta da, bai. Beteta da, bola hor bekalde hori jende flipo dago.
etxetik gertu izan da partida ere. Somatzen da. Batxalde poli bat dugu, euria egiten ez dut bizartean. Eta gaina gero bigarren talde jolazten du Gaztedien aurka. Beraz gaur errubia txalde kompletoa. Oi, oi, oi. Aber, gehiatzen dut zendea ikustea. Aber, zer moduz denboraldia bigarren taldeak? Ondo, ondo. Klasifika ginen lehenengo lau ekipo dutan. Azkeneko fasea, azten igotzeko, baina ez gira oso ondo dut, hiru garen bat. Gehitxo, zelako. Gehitxo, zelako. Gehitxo, zelako. Gehitxo, partida gozatu du, baina kuadrien gau mozorretu da izago ditu. Ba, seguro baietz, seguro baietz. Zeran prudentziak ospatzen ari dira eta gaur bertan da mozor eguna. Ja, ospatzeko zerbait dira gaur. Utx eta hamar, oraingoz, hamar osgarren minutu egizten ari garen ean, lehen zatean gaur oraindik. Oso indartxu hasi dira erraniarrak. Entxegua lortu dute, lehen abiziko minutuetan eta zigor golpegaten bidez. Amar puntura, joan zaizigu. Horri zara galeri, ez dugu punturik gortu. Iesan, ez da bintzoso fin beletan, bi bitatu dira, bi este bi errepikatu ditugu. Iki eta nago, ber. Gabaia, egu, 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 ez? Gabaia, egu, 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 Cristian Ras, tegoa frikarrak. Gabaia, fin da, egu, egu, Zerkara dikoan moduan horretzik egin gara, berok eta lanak egiten, uste ditugu. Gorkon ere, harritu dugu suplente batzuk igo ditula. Iñaki Luruaga eta Ander Argai, ez dugu lehenengo taldean. Bigarren taldean bai. Bigarren taldean lan handia egiten du, eta beteran noa. Hortxe, beste erraz. Indartxu da, izuzen dirudi, baita esango dut emendu, baina ez kanpara jendean zazatu Cristian Rastek. Eta ikatu dituzu veteranoak, jode, jaki lulua gabertzen azelaia ikustan. Ba, goza, goza. Zunbat minutu egin dituen muti honek. Venga, venga, chico, venga, venga! Lehen maiaren gozen taldeko kide. Venga, Cristian, venga! Gero beste maia batean, baina gerra derra emanez, eh? Gerra derra guri. Gaztetxo emanez bigarren talde. Bai, bai, bai. Bai, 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 irabaziko balu, oita zortzi puntu, oita mabi nortuko lituzke. Itxarra egin barko dut, oita da Gernika eta Poziulok zer egiten duten ikustera, baina esan hindu garrantzitsua izan dut egiteko erran, eta dator nortan berriz ere horrezko maiaren gana batean. Atzera erraniarrek,
Mamelea berriz ere. Aipatu dugu hasieran indarra hundiarekin atera dira. Tirango bidez hor aurrera egin nahian. Baina baretu zaigu pixka partida eta lokartzen ere hasi da. Esinten dugu, errepikatu beharriko gara. Bitxo eta hamar, hamez hortzik garen minutuan. Egu taldean, lehenako, lehenko batzen, Mikel Aizpura, sartuko du baloia, ankartean. Eta hau ere geratu du. Eta esan du. Ez, barruan. Taldea duz besteare, ez da ikusa zin meleetan. Esko zin brutu datuko da. Momenta barra baita Ander Alberdi gabe gaudela. Espainiako selekzioarekin dago Zimbabuen. Zimbabuen? Mundiala jokatzen? Mundial B-a jokatzen ari da. Aurrekon jolastu zuen, bueno, Espaini jolastu zuen estatu batuetan aurka. Daukete, gaur jolastu zuen ordu ditan Namibiaren aurka. Bai, eta jolastu zuen Hong Kongen aurka. Eta zer duz jantzitzaien? Iraz zuen berrogeita la Uamar edo. Eta jokatu zuen Anderrek? Ez, Anderrek ez zuen jolastu. Eta soa Anderrek erratxo. Promozioa jolazteko. Promozioa jolazteko. Baina gaur kamitza derroniri badirudi bonusa lortzeko bidea egiten ari garela. Hori da, hori da. Hogei garren minutuan bi entxegu. Hortu dituzte dagoeneko. Eta Feio Pérez berrez ere saiatuko da, ostik hori sartzen. Y estoy con la compres, va a bajar. Tío, no hay de ser la emán, vaya, vaya. Gracias.
da. Eta Ibarroan. Gaur golpea. Ezkerratrako duen. Bizkara ezkerratrako duen. Eskuduak. Eta gure alde. Gure alde zuen. Zulori bilatzen, konzentratua dago gaurkoan Hernaniko taldea, erasoan aukerak baliatuz eta defentsan aukerarik ez emanez. Ustiko bat egu. Erreza du. Ustiko erreza, uste erreskintzat. Taiaren bat egu eusterak gara behar dela. Zaldarra, Espainiako soletzea solitoarekin debutatzeko aukera ere izan du. Ba, eta beize dutua, deitu dela sentitza dugu. Eta honek, zuzeneko martxa santzeko den. Ba, ba. Zaila, oso zaila da geratzeko. Gogokin aterako, baina. Ez dut dut egiten. Baderu, Jon Baragin egiteko dula. Horrek aldaketaren bat ekarriko du. Zetatik, bai, zelera, jauzti dela zailan garretu da beren posiua pasako da, zesti posiua, eta zierrek jokatu dugu. Bira, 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 bira. Bai, ikusen gara nire horretako ez da, estikoa poliki gota eta bila fal. Baina bat ikusko duet, baina hini ondo aterata ez dinoiz. Bai, ez, arriskutxo ez dago baitara, ez? Bai. Baina barra izan da, beraz, melea. Eta hiru barruan, aukera bikaina Hernani Arrentza, tiru eta matzazpi gogoratu, goita segarren minutuen daude. Gaban porrizia gara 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 Joan Tudela geratu dute hor, Mikel Ezkera Katzena, Benador Elostiko, Gaban porra jorra ez, gara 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 urte, mutil gaztea eta ba badu gorputza, txiketani... ez du ba, ez dirudi 20 bat urte dituenik, eh? Oso nada, oso nada. Eta gaurkoan zin dabil gainera ostikoekin. Ni horren honetan zer egiten du. Eta horren dut ez gara,
oso gauza erraroan gertatu gertatzen ez bada behintzat. Ez duela ezer jokoan. Venga, bier, venga! Bier, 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 bier. Postua, eta errolik gordea asko dira jokoan gertuan. Promozio postua gertuan gogernikarekin. Eta Pozuelo gertu dutelako. Horritzen eurengo zitzei bezerratu bat. Hiru eta hogei, marka joan. Hogeita beheratzi garren minutuan, gaudenean, amaika minutu lehenzati amaitzeko. Aukera logikoa era bat. Thank you.
Vaya,
Ikaragarria. Eso no. Da bueno, ahí. Burrean zegoela zirudienen, lau metro gehiago egin ditu nahi dira. Gure alta. Ongi hor, Mikel Aizkura Badi Gaztaraturaz, Kristian Ramos, Kaurina Ginele Nabiena, Ero Afrikarrak ere hor, Zulotxo Badiak egin eratu dute ordea. Eta hori hartu bat eman, Eta hori hartu bat eman, Eta hori hartu bat eman, Eta hori zenbaki aterako da, leheneko Noriega. Aurrelari bat. Eta zelaia uzten duena, lau zenbakia. Iker Fuentes. Hore, jokalari gaztea, Noriega. Tuxera zuenean, ez dugu metro hoi egin behin behin. Tuxo metanako lehizan dago, azken tuxo metanako egin taldea, gotxeko dugu, gotxeko dugu, gotxeko dugu, gotxeko dugu, gotxeko dugu, gotxeko dugu, Eta hori, gutxe daitezen amarri ditu barru.
Ebetxe gaude, bigarren zatari entzeko prez. Eta ea, bigarren zati honetan zer ikusten dugun. 8:20. Oraingoz, Hernaniren alde. Aipatu dugu, lehen zati amaitza oso igartxo ziren Hernaniarrak. Erasorako gogo garbiarekin eta saria lortu dute lehen dabiltzeko minutuetan. Eta hortik aurrera, da, pixka bat jetxi dute maio, baina katxi ez dute. Katxi gabe. A ber, buelta mati dugun hon, Ba ber, ea lortzen dugu 8:20, bigarren zati osoa dugu aurretik. Ea zer gertatzen den, Altamiran gaurko Euskal Derbi honetan, Anpo Ordizia eta Hernani aurrez aurre. Hernani errakor, baloi atera nahian. Euskui megalek esagatzen ari dira. Gertuago ditugu, une oro kontu zentxe barrizkoa hor. Gertu bat egin dugu txera gortu horretuen. Beraien abantaia ez? Hori da. Gero esan duzen ez dela, lehenko minuto hauek sofritu dut egin. Ba bai, baina egia esan zerbait nahi badugu, hasieratik borrokatu beharko dugu. Tartea handia delako, 12 puntu horretu ditugu Hernaniarrak. Kus bila joan dira hor. Eta seguramente mola nien bila. Zaten gartxo dugu horretu. Puxerako prest, otxotaren abaloia ateratzeko, leku hartu da bitaldeak. Entxegu barratik oso oso bertu ditugu. Bertu atera dut horrega eta arrazen gara. Eta beste jokalarien artekoa, besterik gabe, partidan zarrako gustar txiki bat izan dela. Hori ez dut esan dugu zi, baina eta ondoren Igor Genua etorri da, eta atzetik etorri eta bultzen dut, dira. Ezertan atzik horri dut. Sartu barra gai joan behar portaz. Eta egiten okeraz daude. Eta begira, edu da daik ditu. Bost zenbakia. Kapitaina, bai, iradi, bai, iradi. Txingurren agertu bat duak, eta Igor Genua eta hogaitza bat duen. Aferna horrelakotan galtzen ateratzen garen badeti. Zer ez arrazu, eta? Biek dutzen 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 dutzen. Eta bitartean, kontuan dut zute, zortzi eta goita host, entxegu agia gorra nirentzat. Iru doazia. Iru doazia, badria horrek bonusa izago lukete gainera, eta Igor Genua berak, botako duztiko. Bera, kenduko dute? Zakit, eta bi. Ogoita bat zemakia, aipatu duzu Puertas, ezta? Jolander Puertas. Hau ere gaztea, 19 urte dauzke, eta Espainiako selekziarekin ibili zen Ander Alberdikin, baina ez du eraman zin baue.
Ber. Zortzi eta hogeita bost markagailuan. Hernani horretik. Zortzen atera dugu alai hori. Venga, gola, gola, gola! Errore garrapatu dute. Oste bat kanpora zuzenean. Hernani duzten dugu eta egin Hernani. Hernani porta zagortzen garaitzen du. Eta nahi bai eta bai, peio perezen ordez. Eta horretarako jabetza izan behar da.
Gaurkoan jabetza gutxi izaten ari gara eta denbora asko izaten ari da partida. Barrura Cristian Rasta, garazan gabera, 15 eta 25. Marka gaioa, nahi ama. Agarra inutu. Bigarren zati honetan, eta inai, izan, zaharri ikusten dut, berriz ere. Infartizko azkona inutu da, bizi zagarretu. Bi aldotan, zelatan ikusten dut agen dut, gala, bastante urduri. Eta nibili da Espainiko sebenekin. Bai, gero asko dira, ez? Bai, gero asko dira, ez? Kontu! ¡Venga, venga!
eta duz bila ez da hori dago. Zabaz, nagoetan balko da denien, puntu agarretu dugu, estuko asko, geratzen dira. Eso yo verde. Son verdad un de ella. Bueno. Ah, vale, el barro, vale, que acá chasme y todo lo que se va a hacer aquí en Balimba, ¿eh? Ahí, mira que el área, pisa que la chico a prest, la chera, ahí arranca, oso el barco, barco, de hecho, vale, con el saindu, punto a gortzea, atzera Miguel Aizpurua. Lurrera Cori Simpson. Bizkorratera dute. Bai, bizkorratera dute. Eta... Asti, ma! Asiara bote duete barru antzelago dagoeneko. Asti, ma, eh? Uztet, erreniko bati sorbalda atean zegoela, hain dut, hain dut, hain dut, hain dut, hain dut, hain dut, momentuan jarri du. Fisio guzti. Jogu. Baina ez, ez, besoa eta aldak eta ez azti zelaia zantiko bat dut horrez, Mikel Pérez, eta zelaia zantiko bat dut horretxe, besoa zintzulik, Mikel Pérez, Mikel Pérez, Dik ez beretan sartu dira, ez ez zenbakia. Dira, tira di. Galdu du, galdu dago ere. Peio Pérez da, Peio Pérez zena nahi. Normalean, bilarren. Venga, equipo, venga, venga, venga. Venga, sí, hermana. Amabost eta hogeita, amabi Hernani aurretik. Tuxa, ochoto de la cadera, gogu. Erroni gantzat, agatzen gara. Oso fin, abintz, algo, antuxekin, Hernani arrak. Batua molori, zerra elortzeko, behar bendea agatzera, enuak ongi behitu behar, kanpola balo hori eta guazen. Marka joan gertura du eta bintza azkeneko behitean bizi pixka bat izatez dago, balde zortzigarren minutuan daude, amabos eta horreita amabu. Zurua. Eta zua jago. Jauntu dela. Horrela. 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 Oso hori hori gara izkura bizkora ateraz. Oso agarren zegoen ordea. Eta ez duen baloian jabetza galtzen. Atzera hien entzat. Horri hori ingelesa baina ez. Zain zituen aurrean. Bueno, Donel, bera bakarri segatuko da, lurrera australiarra. Eta zerbait ateratzen dugu nortik. Bai. Beste aldera berrez. Kori Sintxo, joan duela. Hori horto hori oso ongi, bai arrobatu dut azkenean hau ere. Eta beste aldera. Ongi eta hau, bai hau, bakarri da behar, tigentxe guai behar dugu. Azkena, rapatu dut edarri izkin ere. Pazintzea, pazintzea. Batzera, asier alba dut eulate. Bai, pazintzea, indarra. Ea zerbait ateratzen dugu, non? Hemendik,
Patxi lurertzen hor lurera joan denean. Nagoa zen da. Aldo saldatu. Aldo saldatu. Aguntza garri zerrak, asko blei. Asko balai hori galtzen. Bai, galdu egin balai hori. Amabostu da hori amabi. Bihar ezakaren berdik eritxi garen egin. Aguntza garri zerrak, asko blei. Sonek auta dela, danak bolak. Bai, egia esan ikaragarrizko maila eman dute, eta ikaragarrizko tentsioa jokatzen aritu dira. Azkareko egitu hori nabaritu beharrean daude, bai ala bai. Baina egia esan gaur da lanta hor dizia, ez du horrelako itxaropen dena, egitu dena, remonta dirutzeko da. Ikusteko du, esatak edo godela, basen zenbakiarekin hor diziko lerroetan. Alagun. Bai, alagun, sartuko da. Aldiagin lari hori nahez, denziatzen dut, ez? Horixi izago zen, aldak eta logikoa. Garkoan aipatzeko baita ere, Wade Conley partida duzien hor beran izan dugula, normalan goran izaten da. Pintxio... Bai, normalan gora lehaten da, eta bai, gero momentu batzuan jeizten da, eta partia da guztua gora lehaten Atzera, Corey Simpson. Oso ondo. Oso ondo dira hor. Eta horretu ino, eh? Ondo, ondo. Baila, bai hori arropatzea, baila. Aurre gaino joan dira, geratu dituzte azkenea. Bai indarrarekin hor. Atxe, barruik arrezkaz. Bale, jauna, bost, zutu gaino. Aia, ba, ondo, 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 eta hogeita amabi hogeita gortizia zena dutzen, no? Iru. Bai, hori, hau duen txegu, bat gehiago narko dugu bonus eskoratzeko. Hogeita hogeita amabi. Guk bonus bat lortuta, nahiz eta jaldu. Barru da hostiko arañera, hogeita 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 amabi. Gracias.
Azpitik Zarautz dela Euskaltaldean Zarautz eta Burgos dira patrastela jokolaztu barra du eta ez dagoen Zarautz eta Burgos da hori da Phil Hasford lehen urtean eta besta detik Burgosetik Mikel Alba jokan aritu zen pasaren urtean hemen ere egin zituen hilabete batzuk eta berriz ere Burgosen da hamar postuan jokatzen eta puntua sortu. Horrela izan den pasaren. Hori guztien dugu Iñaki Luloaga eta Unai Aragon prestaketak egiten ari direla zelaia sartzeko. 28. minutuan, 22 eta 29. Talde Express, beste bele baterako. Iñaki Luloi asko dut ezko dut. Bai, izan, hori da. Asko dut ezko dut. Bire habitan naturala, ia, ia, ez? Bende lago Express dut aldeak. Gurtzaka, pasarra dira bakatela dut baloia. Ogu gurtzaka dut gara beste aldera eta kontu. Baina jugu agenatu zuen, eta bintaz da egin alde, hori ez topa bindu bat da. Eta... Mikelek, bat egin. Ikusia izango da Arrani Arrantzat. Bila Rosalia Arrani Arrantzat. Bila Rosalia Arrantzat. Bila Rosalia Arrantzat. Bila Rosalia Arrantzat. Bila Rosalia Arrantzat.
zero goita dut, eta niretzi, bostu, dute. Eta oso gauza gara gertatu goz balitz, partida golauan Thank you.
bai, postikoa. Ekaldu, ea gure lanzar egiten duen. Beste ataketa bat egin dugu erronik. Bezortzi izanak ez hartuko da. Lander Meaza. Mira,
gaurkoan. Eta gara, abonizanekin, gaia mantentzea ziurtatu daudela anportizien aurtengoan, eta azken egoi argun aldean, lasai joratu alitzango duela, pozuloren aurka, han bertan Madrid izango da, eta nola ez, aurrera begira jarriko. Muy dentro de la vida, donde moran de la vida, pues ya son de la vida, por ahí, la urrecua, las cosas así, gente de la vida, ¿verdad? Vale, bueno, vamos a ver, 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 lan ondia da eta baino talde gaztea eta gaztea hau dependentzia proiektua dela eta garbi dago gauza batzuk teknikoak eta esperientziak hartzen direla eta nire uste talde honek arteko denbora da ikusten talde honek gardu lan eta ondiena burua beti burua beti eta sinistea horretan eta konzentrazioa mantentzea nire uste ba, esperientzi faltatik edo teknika katxe zaratago aurtengoan burua izan dela, lanporretzen da, hori tentsioa mantentzea kostetik zaigu, testista eskotetik zaigu, kostetik dut ez dut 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 zahar partida garrotea. Egar berdina, ba, bideokalari bat abestan egin dut balin bau, zergatik joan behar da mazaz bideokalaria, eta eman behar dio kolpeak okotea nahi berri. Ez dizutzuri, eta gauza zigorki egin behar dut. Hoi erre, eta beste jogalaria helduta zuen. Eta txiten gari bat abestan dut zer egin behar dut. Tentzien egin behar dut. Eta txiten gari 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 behar dut. Eskuan duelako, eta dira esan, itxe dut, duten dut dut. Baina ikusi behar dut, apazten dut, pozula apazten dut. Ba, bueno, apazten dut horrein dira, horrein dut favoritxo bat egin duzak dira. Bai, egin esan bai, favoritxo. Pozula hori ira bat zizkero, baina, bueno, hori urrengoan izango da. Itxe bazke partida izan da, horrein ez du play-offik izango, beraz. Datorren denboran dira arte, agurtu beharko zaituztegu, gura aldetik mila esker, gura egorkan izanetik, estrenoa izan duzu eta partida politia izan, komentatzen estrenoa izan dugu, baina esan dagoa, mila esker eta urre urtean, pena, zelaia, mila esker. Ederki eta zoi ere ikusetzuleok, bai goierritarrak eta baita hernaniarrak, pozik egon zatetik eta gaurkoan, mila esker gurekin egoteagatik, eta esan dagoa, urrengo arte,